eta ongi etorri Miluzera. Iazki, ni pozik idatzi berri datelako Arantzaditik. Esan didate topatu dituztela historiako lehenbiziko Miluzearen arrastoak. Aida. Aztarnak, bai, 5. mendeko... 5-6, ez dakit seguru orain, asmatzen ari naizelako, baina 5-6 mende ingurukoak, eta sumatu dute Miluzea zela, zezeukan matrailezurra oso garatuta, esan nahi du asko izai dutela, eta bere aldamenean aurkitu zuten urrezko txaponez betetako zaku bat. Zazen duten, hau da! Eta bere ondoan zegoen ETV-ko lehen funtzionarioa. 5. mendetik, sekulako lana egiten ari garelako hemen. Bueno ba, az gaitezen, Ainhoa eta Maider, ongi etorri. Zuek ere historiara pasako zaretelako. Bai, gure han topatu bat justela. Bai, ez da? Ara, non bai bentsatu hain? 8. saioa, 1.456 euro, ja, ez da zakuan daudela, zuenak dira, ja? Gure zakuan. Eta aipatzen zen hasiera batean, ura berotzeko galdararen bat edo erosi beharko, ja, bainu etxe oso bat erosteko dirua daukagu. Mira, espa bat. Espa bat? Bai, txian. Maiderrek dio? Jungo galoraldira, aurrena bilbora, egazkin hartuko dugu, eta joango gara galesera, eta... Ze aldi beren, zuek zarete gure Batwomanak. Batwomanak. Erantzun zuzen baten faltan, oraindik ere zakurik eraman ez zutenak. Baina, oso ondo, zenbat plan. Miluzeri esker. Edertan eskak, ongi etorri. Bueno, bigarren eguna, idoi eta idatirentzat, zemuz neskak? Ondo. Bueno, aurrekoen ondo, behintzat sartu ongi egin ginen, ia gaur zer pasatzen den, gogotxu? Bai, indartxu? bai. Hau, paneskak, ongi etorri. Eta bikote berri bat, Maider eta Adolfo gurean, Maider Trapagarandik, Adolfo Ortuellatik, azteko behin eta lehen ere aitortu diot, ilusio egiten dit, lehiakide bati Adolfo esan alizatea. Zeitzen dotorea, Adolfo, eta dotoreak zure denbora pasarako, bueno, zaletasunak ere txabola bat omen daukazu, Adolfo. Bai. Eta animalitxo batzuk ere bai? Bai, badekot. Ze animali dituzu? Txakurra, hauntzak, Denetik? Antzarrak ere bai? Bai. Flamatua, antzar flamatua dekot, bai. Bai, Maider bestalde aritzen da AEK-an, irakasle. Animaliak ez zuk dituzu ikasleak. Bueno, animali bat igual horti batekot. Batekot, baina, bueno, normalia bai. Bion artean dituzen abildade guztiak batuta gaur Miluzen bide polita egiten dugun. Ego, bai. Oso no, ongi etorri. Zuko dakizu ETV-ko langileen txisti, Zein da? Ez dut kontako, Miluze, aztera doa! Nik txiste basor, zuk txiste basor. Gure jenderik gero kontatuko txut, oso nada. ETV-ko langileena, Bai, gaur artien kontatzeko. Bale, barne txistea da, oso da. Ederto dinot, aztarnak eta topatu direnez, jakitxeko. Haze parea, Ederto, Ainhoa galdera, irakurtzun liburu zoragarri bat, euskaraz. Hoi ba. Ez dakit bat, ez dakit. Maider? Ontsa, inaiz irakurtzen 72 ordu. Zuri esker gaina. Oso ondo. Zu ikusita telebistan. Oso ondo. Badaki honek zer egin. Nortu maira, pareak osatzen? Ni bai, noa. Idazleak, autoreak, sortzaileak alde batetik, eta idatzi dituzten liburuak, bestetik. Zorteon, denpora. Uxoea Paulaza. Izurden aurreko bizitza. Ez? Miren Amuriza, Basa. Oso ondo, Maider. Kirmen Uribe. Izurden aurreko bizitza. Oso ondo. Katixe Agirre. Amek ez dute. Oso ondo. Uxoea Paulaza. Alterrero. Ez? Edoi Etxarte, sortaldekoak. Ondo. Berto Larrieta, Alterrero. Uxuea Paulaza, Biurguneko nasa. Oso ondo. Zoragarri! Bai! Denbora sobrante ere ezkara ibili, baina denak sartu dira. Eta haze ardura orain nirea errepaso egitea alboan artefaktua saioko aurkezlea dudala. Katixe Agirreren amek ez dute. Nik balorazioetan eta nahi sartuko. Zoragarria da. Amek ez dute eta egitura bikain batekin berri Zentauro bai, orain Katixak kaleratu duen liburua eta zoragarria bai. Miren Amurizaren Basa. Bikaina, iztegi aldetik, historia aldetik eta bar. Berto Larrietaren Alterrero. Ez dut irakurri. Nik bai, orain, ez, Miguel. Kirmen Uriberen Izurdena aurreko bizitza. Nik gozatzen dut Kirmenekin, eta hementxe defendatzen du nik Kirmen uneoro. Zoragarria da liburuen. Uxuea Paulazaren Biurguneko nasa. Bikaina mundiala Euskadi Literatur Saria eskuratu du gainera, ipuinak irakurri. Edoi Etxarteren sortaldekoak. Poemak, transmisioa, zoragarria. Zenbat puntu ilaskirentzat, eta zuentzat ere bai, 60 puntu, oso ondo!
Guazekin jarraituko dugu, neskak artista polifacetikoak ze disiplinatan ezagun egin diren eta lotu beharko dugu, nordu Maira. Hartzuleko mesedez, irati? Bueno, Euskal Herrian geratuko gara bebai, zeuk ikusi irati, azteko, zein izan lehiken errazena edo, osatzen dugun, guazen denpara. Jose Luis Zumeta. Pintura. Osondo. Kepa Errasti. Antzerkia. Osondo idoia. Keu Agirretxe. Musika. Ikain. Cristina Iglesias. Eskultura. Osondo idoia. Edurne Ibañez. Moda. Aupa. Asier Uriagereka. Dantza. Vale! Ze energia daugazun irati. Maitxora joatearagoan ere, pausoak zuzen, bueltagoan ere bai, pistak ematerakoan zoragarria, Eta hula, lendabizikoan osatuta Asier Uriagereka dantzari mungiarra izan dugu hor, Londonen, besteak beste karrera egindakoa. Keu Agirretxea, musikaria, ondarrutarra, Euskal Herriko pertsonarik onenetako bat, bide batez, besarka handi bat berari. Kepa Errasti, aktore, gidoilari, zoragarri hau ere. Cristina Iglesias, eskulturgilea, ondalea, berea da besteak beste. Jose Luis Zumeta, margolaria, gaur taldeko sortzailetako bat. Eta Edurne Ibañez, moda diseinatzaile irundarra. Hau da, energia, 60 puntu! Hau batzuek! Maider Adolfo, ikustezu hemen mailan ondauen. Adolfo badu Maira, pareak osatzeko. Denborari galdu gabe. Maider, euskal dantzak eta egite dituzue? Bai. Zo zer da? Bai, hori Kirola purtsu bet? Bai, txikiera, razioa purra. Razia purra, bueno, gorputza mugitu bai, orain garuna be mugitu beharko dugu. Vale. Kirolariak alde batetik, ze kirol egiten duten bestetik. Vale. Zen, denpera. Eneko Llanos. Igeriketa. Ez? Javi Martínez. Futbolaria. Osondo Maider. Agurtzan Egiluz. Surfa. Ez? Biakatx. Eneko Llanos. Pilota. Ez? Kontuz. Nadia Erostarbe. Igeriketa. Kontuz, ez? Lastima, eta egia da Eneko Llanosek eta Nadia Erostarbek biek igeri ere ondo egiten dutela, baina ez dira igerilariak bere horretan. Eneko Llanos triatloirari Gasteizarra, veteranoa, segulako marka dituena. Javi Martínez, futbolaria, ondo esan dugu, aie gitarra. Agurtzane Egiluz saskibaloian ari zena Richard Oribe, igerilaria, domina olimpiko mordoaren jabe dena. Nadia Erostarbe, surflari, zarauzarra, eta Batxitxa Dukaso, pilotaria bera trinketean aritzen da, eta lau akatxekin, punturik ez. Zertela. Hasi baino ez, oraindik denpora dago hemen, puntuak berreskuratzeko. Eta denbora orain baliatuko dugu imintzioka azteko. Ainhoa, Emaion. Bueno, Emaion. Eta, leku hartuta. Banek. Ea marrazen ere oso ondo modatzen data. Ea gaurkoan, ze kontzeptu datozen. Denbora. Biolina, pianoa, orkesta, estenatokia, kioskoa, zuzendaria, Ondo Ainhoa. atrila. Ez? Lapurreta. Rugbia. Osondo. Zagari. Ea marrazkitxo bat. Latanoa. Ilargia. Hilgora, hilbera. Beste marrazki bat. Galtzak, erraldoia. Erraldoia. Elurretako jauna. Jetia. Ez dakit pa. Buzoa. Elurretako buzoa. Inuita. Ez. Jolin ba. Iargia. Trabatu gara. Bai, eta igual erruan ideare izango da, presio pixka bat eragin ote dudan. Marrazten ere ondo moldatzen da, eta bar, txamarra bat zen, hor
Txamarra... Ala nahi, baina galtzata guzin diatu. Bai. Txamarra, bumerana, Kremaiera zen. Kremaile... irekita. musika eskola ondo, eskara iritsi Bai, baina... etxe bat. Etxe bat egiten egon da. Makina bat ordu pasatakoak izango zarete musika eskolan. Batzu bai, zuek ere. batzu bai. Lastima. Bat! 20 puntu, neskak, ez kontzerto! Idoia eta Irati. Aurrekoak aurreratzeko aukera orain. Nor joango da, Maira? Idoia, oso ondo? Ea ba, aurrekoan parranda tokatu ditzegun eta polita izan zen ikusteko. Gaur ere izango da zerbait, Hortxe lau kontzeptuak. Demora. Leku bat, margotzen, pintura... Bueno, ondo zabiltzi doia, denperi dago, Koroa, erregea, erregina... Erregina, zora garri. Pospoloa. Janarie, hauan sartu. Bai, zer? Esparragoa. Esparragoa, bikain! Aukera. Eskerrak. Kanpin denda. Etxea, baserria. Zelaia, telatua. Tela. Zer da hori? Hori, etxe bat, baserri bat, eraikin bat. Takit? Jo, Bai, eraikin bat? Irati, txalet bat. Ai. Eta arkitekto. Bai. Imintziokan arkitektoa. Ja, bai, diseinatzailea da gero pentsatu. Bai. Txaleta lehenago ikusten du txaletaren jabe denak, normalean. Bai, Guri etzaigu buruan sartzen, ez da? Eta polita kontrastea bestalde, ze literatur kritika polit zorrotz oparoak, hori batetik, baina gero esparragoa goan ikusita. 2 puntu! Denetik behar delako, bizitzan, noski. Hori zer da, kritika bat edo piropo bat? Piropo bat. Vale. Berare polifazetiko delako, noski. Maider eta Adolfo, zuek polifazetikoak edo imintziok atrebeak? Bueno, Bai, saiatu Nor egiten joango da? Adolfo. Adolfo? Baita. Haupa, Adolfo. Oazen, ba, momentuz bera, Antxe leku hartuta, Maider zuk hemendik bota proposamenak. Bai. Eta bota beldurri gabe gainera. Ea guk ere laguntzeko moduri dugun. Demora, Adolfo. Ea ba. Oioa. Oiarra. Oioa, txita. Astruka. Flamenkoa. Flamenkoa, oso ondo. Haupa. Moskorra. Alda, pasa. Ondo da bile? Gazta. Bai. Oso ondo, Maider, Elurretako panpina. Matriuska edo atea. Ez? Txita. Ez? Hartza. Keinu barik. Panda. Oso hartz panda edo... Bai, zer da? Koba. Aldatu. Aldatu Imintziaka? gara. Imintzioka Maider pozoia. Egiten zebilen hartu eta hil, eta pelutxe bat, zen, Peluxe bat. bai. Maitagarria, margotu Bai, duena, bai, baina bai. falta ditzagun Bai. animalitik peluxerako salto hori. Igual egitea. bihotza. Bai, ez da? Ez. Adolfo, hurrengorako bihotzak igual. Ondo, gainera kritika eginez, ondo? Bai. Gainera Maider kritika eginez marrazkiari, ondo, 2 puntu! Adolfo, lorik hartu ezatzen zen, kontuz, Erlaxatu da, Guazen, hitz eskutuak, hementxe ondo izkutatuta ditugu, badu Maider. Maira eta ia puntuak. Biltzen ditugun, haupan eskak, denpora. Fruta. Platanoa. Baratzan. Sagarra. Bestea. Udarea. Oso ondo. Bikain.
Paso. Udaberria. Udazkena. Udarea. Sagarra. Txartua. Usteldu. Itza. Ustelduta. Sagarra. Usteldura. Beste bat. Aurrera. Paso alegia. Jokoa. Partxisa. Gaizki. Galdu. Ustela, Ainhoa, ustela. Hau, pentsa, usteldu eta usteldura ere esan ditugu, baina ustela behar genuela. Bueno, baratzean badituzte orduan, udareak eta, onak emate ditu? Bai, arbola txikila da, baina... Bai? Ondi ematen jo. Nahi duzenean. Saski bat. Saskitxo bat? Saskian zuek, 40 puntu, osoto. Idoia irati, hitz eskutuak zeuen zain, badue, irati, eta momentu zaurra hartuta egon zarete, ia... Bira, ze erabakimenez, hitz eskutuak. leku hartuta. Asmatuta abantailak areagotzen ditugu, hau paneskak. Denpora. Arropa. Rakak. Gona. Soinekoa. Arkumea. Ardia. Hauntza. Akerra. Umea. Antzumea. Osondo? Ilargia. Eguzkia. Bale. Joan. Etorri. Seinalea. Stop. Aldatu. Ilargia. Eguzkia. Ikusi. Argia. Tresna. Teleskopioa. Osondo. Osondo. Betikoa. Iratiren abiadura teleskopikoarekin gainera. Bai, norabidea falta ditzaigun. Kontrakoa ere adierazten dute seinalek eta bar, baina, bueno, aholkurik ematekoen nago. Ez duzelako behar, lau zuzen erantzun da, 80 puntu. Ondo! Maider Adolfo zeuen txanda da hitz eskutuan, Maider, bueno, ez dakit, hemen arrapaladan gabiltz gaur. Nebri galderak erantzun aurretik, Adolfo ez dakit. Leku hartzen dute lehiakidek. Jolastu duzuen, jokatu duzuen apurtzuet eta entrenatuta etorri zareten. Adolfo? Pizka bat. Zer, bale. Baia, sortea dagoen, guazen denpora. Bidaia. Luzea. Hegazkina. Papera. Bi segidan. Epailea. Izuna. Izotza. Izoskia. Poloan. Ura. Etzea. Txokolatezkoa. Inuitak. Eskimalak. Hitz bat, Maider. Elisa. Iglu bat, Adolfo. Hartu leku de Maider, mesedez. Bai, Naztu gara. bai, eta presaren presaz, jarraian hitz baino gehiago ere atera zaizkio Maiderri, eta hori zigortu egiten dugu. Azkenean aizue, punturik bat ebez. Markagailuak momentuz nola dauden ikusiko dugu, 120 puntu bildu dituzte Aranon, Zaldibarra eta 180 puntu ditugu, Trapagaran Ortuellan 40 puntu momentuz. Baina tribuaren berbat atoz, etorrek guztia alda dezake. Lehenengo tabla, Ainhoa? Zeuk estrainatuko duzu, jausten diozu. Guazen, denbora. Nazkantea luzaiden. Asegarria. Gizon txiki eta mea ziburun. Kalatrea. Nazkantea luzaiden. Asegarria. Gizon txikia eta mea ziburun. Zita. Zaplastekoak jaso edo eman iparraldean. Kukutu. Idoia. Nazkantea luzaiden. Asegarria. Gizon txikia eta mea ziburun. Zita. Zaplastekoak jaso edo eman iparraldean. Mustu pilkatu. Eskutatu, gorde. Kukutu. Itxura txarra, bastanen. Kalatrea. Lapurtu, ebatxi, azpeitian. Klikatu. Nazkantea luzaiden. Asegarria. Gizon txiki eta mea ziburun. Lapurtu manejatu. Eta
irentsi izan. Bai, eta ondo gogoan izango dugu, hitz hori aurrerantzen ere idoia, ez da? Ez daigu, aztuko, taula oso osatzekotan ginelako, azkenean iratik bat ondo eman da, 10 puntu zuentzat. Beste aukera bat. Neskak irausten diogun bigarrenari. Ideia, zeugaz hasiko gara, guazen denpara. Basoak zaintzen dituena urdiainen. Alderoa. Basoak zaintzen dituena urdiainen. Iguraia, Afixa, hegoaldean. kartela, Kilkerra, meñakan. girgilua, Nazka, iguina. narda, Loitu, zikindu, zuberoan. urbustu, Kantatu, xaramelatu, bolantza ginagan. alderoa. Hau pairatik. Orain bai, arantzatxo hori genuela eta pozez xaramelatzen aritzeko moduan gaude. 100 puntu, zoragarria! Maider Adolfo aukerak horretarako tribunen berbak utzi behar, Guazen, Maider, denpora. Narrasa, baldresa. Keldoa. Betekada, tripakada, mendatan. Egarratza. Narrasa, baldresa. Eldoa. Betekada, tripakada, mendatan. Azaroa. Ainoa? Narrasa, baldresa. Keldoa, Betekada, tripakada, mendatan. estronkada, estronkada, Demontre, errekonde, handia, zean urin. azaroa, Narrasa, baldresa. Keldoa. Betekada, tripakada, mendatan. Estronkada. Demontre, Herriatu. Baldar xamar joan da taula hau oroar, eta azkenean denbora bukatu denerako, punturik ez dugu banatu, bat ere. markagailuak onela geratu zaizkigu. 120 puntu aranon. 280 puntu zaldi berrataunen. Trapagaran ortuellan 40 puntu Maiderrek eta Adolfok. Aventura laburra izan delako Maider eta Adolforena. Laburra eta polita, Maider? Bai, divertigarria behintzat, bai. Divertigarria izan da. Adolfo, desioa zen igual pixka bat gehiago luzatzea edo, ez da? Bueno, Urduritasuna. Urduritasuna hori da. Bai, Adolfo lasai ari zen delako, esan bezala, txabolan eta hango antzarrekin eta animaliekin. Bueno, seinale hona da, bereek han jarraituko dutela, ez da? Bai. Oso datu polita bestalde, Maiderri buruz esan digute, baduzula aurreko edizioko miluzeko kamiseta bat. Bai. Webgunetik aritu nintzen. Zozketa batean edo? Bai, han zeunekaten zera lehiaketa, eta astean behin uste duzala, eta bitan irabazi nuen, nebarentzako eta niretzako, eta hor gorretako. Eta gorde egiten du, altxor baten modura, eh? Ondo, altxorra delako vintage hori, Ondo. Maider Adolfo, eskerrik asko etortzi gara. Eta Ilaski, erronka asko eta zazpikiak eta botatzen ditu, baina egin nahi dute tartetxo bat, teletien da estiloan. Bale? Bai? Bai? Botako dut. Venga. Honela dio, Aterako naiz maia zitik eta egingo dut. Venga, bale. Olentzero eta Mariko Mingiate jokat oraindik ez duzu pariri prestatu? Arazo horrentzat irten bidea daukagu, milu zen. Eta orain izango du serioz, proposamena serioa da, benetan ez kontua da, hainbat elkartek, Euskararen baitan, produktu sorta oso interesgarriak ateratzen dituztela Gabon atari honetan, besteak beste ez esango ditupanik, ikastolen elkartea, eskoletako taldeak, Euskara taldeak oroar, beraz, begiratu katalogoa eta aprobetxatu hori aurten Gabonetan opariak eta egiteko. Oso aholku ona! Oso aholku ona! Antontelleria, oso ondo! Ederto, Olentzero eta Mari Domingi, etorre bitartien, guk lanien jarraituko. Egin dute zakua ustu beraiek. Zerotik hasiko gara. Punturik ez dago? Bai. Zakua ustu ez, ondo egin berba. Bai, markagailuak. Markagailuak. Zakua ustu Maiderrek egin duelako. Bai, nola ba? Ez, lasai, zakuak beteta jarraitzen du, Zakue gorantz du, baina markagailuak momentuz, zero. Az gaitezen puzten orduan. Bai, definizioak datuzetan, Maider eta Ainhoa, biok prest. Guazen bat, denbora. Norberak berea du. Iritzia. Iritzia, oso ondo. Euskal Herria bustitzen duen ozeano bakarra da.
Atlantikoa. Oso ondo. Antzinako Egiptoko erregina izan zen, Nefertiti. Nefertiti, bikain. Zerbait egiteko arte eta baliabideen erabilera landua. Zerbait egiteko artea. Ez modu batera esan da. Zerbait egiteko artea. Abilezia. Bai, bueno, teknika da. Animalia basatia horixe da. Iztia. Bikain. Besteak beste, kazetari lanak saritzen dituen garaikurra. Pulitzer. Pulitzer, oso ondo. Pertsona zabar eta zikinari hala esan ohi zaio. Narratxa. Oso ondo. Amerikako animalia kirazdun pintoa, Mofeta. mofeta, oso ondo. Mendietako laiotza atsegin duen osto zorrotzeko zuaitza. Gorostia. Gorostia! Eta horrekin, denbora. Ondo! Ba, Nefertiti badakizu, Nefertitin burue, Berlinen dago ikusgai. Edertasunaren kanona. Hori zen, Hori da. mantentzen da horreinik ere. Zientifikoki. Ba, oso ondo eginda dago eta proportziak eta. Esan nahi zuen horbaitek horrela, tankera badaukazu? Ez, bai dinot. Piropoa litzateke, ez da? Bai, izango litzateke kasu horretan. Askotan nazten haute Nefertitirekin, ez da? Izan liteke. 80 puntu! Oso ondo! Tutankamon ez dabil urruti, Ama edo semi edo semi Tutankamon. Gaur, antzinako historia eta lehen mihiluziaren arrastoak eta Gaur. espeleologia lanetan fin gabiltza. Bueno, guk esango dugu eta listo. Ea orain lurrazpitik puntu batzuk ateratzea ditugun. Bai? Definizioak, denbora. Matematikako problema. Buruketa. Bikain. Galtzaileari bigarren saioa jokatzeko ematen zaion aukera. Errebantxa. Errebantxa, oso ondo. Gai ezberdinei buruzko azterketak egiten dituen aditua da... Analista. Analista. Soldadutza egiteari uko egin ziona. Insumisoa. Oso ondo. Urarekin nahasirik garbitzeko erabiltzen den produktua. Xaboia. Xaboia, hori da. Ikuskizun edo partida baten erdiko etena. Atxedena. Atxedena, oso ondo. Opariak ireki aurretik, aurren artean nagusi izaten dena. Sekulako... Orduritasuna, sustoa... Hori baina hobea da... Ilusioa. Ez da sartu. Pertsona baten inguruan sorturiko uste idealizatua da. Mitoa. Mitoa, oso ondo. Herriko jaietako barraketan ezinbestekoa. Tombola. Tombola. Ondo neskak, 7,70 puntu! Claro, azken aldean gertatzen da, John Gong dabilela Bai. izkutuan. Eta orduen nahi dau. Zutz etxean eta ezabiltzala Claro. bereziki ondo eta... Eta orduen nahi izan du gaur. esan, ez, Despistatu ez da sartu. bil. Jon, animo, Eroglifikoak. Ainhoa eta Maider. Eroglifikoen txanda. Nok asmatuko ditu? Bien artean. Ainoa gaur zuzu. Bien artean. Batek Ainhoak besteak bien artean. apoio Animo ondo. Ainhoa, Bai, animo. Bai, Presio. Azarretzen Presio. zariet inoiz? Batzutan, bai. Batzutan. Azerretu Ez zaitezkete askorik. orain gu ikusteko. Ez, bai dinot galderia da. Polita litzateke, ez? Ez askorik. Bai. Ez askorik. Elkarra ulertuta, zerratu elkarra. Bueno, ikusiko dugu zer gertatzen den. Dinot, aizparekin etortzeko lehiaketa batera, berez, ja... Bai, behar da hor. Hemen laguntasuna dagoelako. Ondo, guazen, lehenengo eroglifikoa denpora. Bisitatu nahiko nuke, Hungaria. oso ondo. Oso ondo. Bai, bisitatu nahi nuke, Hungaria. Oso Oso ondo. ondo. Budapest eta... Bueno, Egon zara, Ez? Maider? Oso ondo. Beste plan bat, miluzeri esker. Jakuakin. Oso ondo, joan apuntatzen papelien. Bai. Beste ohar bat, Budapestera joan da gero, bueltan ez hasi azaltzen. Bat da Buda eta bestea da Pest. Zeia, Ez, hori. deno dakigu hori. Bai, vale. hasi bai. Vale, ba. Eskerrik asko. Bigarren eroglifikoa da, denpara. Detektibeak aurkitu ditu, Eme, Asto, astemea. ja, zer aurkitu ditu Aztarnak. detektibeak? Arrastoak. Oso ondo, bai. Claro. Arrastoak, oso ondo. Detektibe eta arrastoak, bale. Erki. Hirugarren eroglifikoa denpara. Egu berrietako gozorik onena, Turroia. oso ondo. Hori da!
Frantziako turra, lasterketa, tur, goia, gekenduta, oia, turroia, oso ondo. Eta betiko dilema, bigun ala gogor. Zer nahiago? Bilek. Bietatik, ez da? Ez di biuña. Nipe bai, bigune. Gogordu No, ja, bezala zu. hortzak, ja, momentu batetik. Betirik. Zuz bezala gogordune. Nik bigunaren nahiago dut, Soko ipetsua. Bai, hola gutxi jateko. Baina oso goxoa. Bai. Txaloa jo, gogor. 90 puntu. Bueno, eta gero txokolat eskuketa. Bueno, ze izaten da hori, Horrek ja bai. Haze festa. Ondo, Idoia Irati, hieroglifikoen momentua iritsi da. Bueno, ondo gabiltz, ez da? Bai. Bai, saioan zierre dertoia hieroglifikoekin. Zer gertatzen den, guazen, lehenengoa denpora. Noiz aterako gara oporretara? Aste honetan? Aste baderantzunaren zati? Astelenean? Ze ikusten da? Aste buruan? Bai, oso ondo. Astea ikusten genuen, asteko guztiak, aste buruan. Erto? Oso ondo. Bigarren hieroglifikoa, denpora. Jainkoak zigortuko du. Bekatua. Ia bek baderantzunaren zati? Bekataria. Hori da. Oso ondo! Bek eta atari bat ikusten duen Barakaldoko bek eta ataria bekataria. Oso ondo. Irati ari da sekulako lan egiten, hemen? Bai, benetan. Ondo? Hirugarren hieroglifikoa, denpora. Gustatu altzaizkizu egu berrietako. Opariak. Bai. Oso ondo! Opera bezlari ikusten denuen opera. Eraken dita op eta ariak. Eta opariak. ari zineten bitartean susmoa, ez zote zaigun pixka bat itzali publikoa. Hemen badago txaloen makinata, igual ataskatu egin da. Jo txalo, gogor, 90 puntu, hor bai. Ondo! Bide batez, Donostiako ekintza ikastolako gaztea. Hau batzuet! Nahi zuten errekonozimendu pixka bat. Bereik ere, zate dute, ez gara harik horrela besterik gabe txaloka, ez da? Orain, Ia galdera, opariak egin edo jaso? jaso, zalantzak gabe. Humanik egin. Bai? Bai? Brr. Hola, asmatzen zunien. Ja, egia polita dela, Zerra. Zuek? Bi gauzak. Denetik. Baina eskuz egiten oso Bai, pasatzen. bai. Kuadrian egin ginen lehen lagun eskutua eta eskuzin bertzen da. Bai, Maider, nibe bai horren aldekue. Ni naizela neureko bakarra orduan, ez da? Ez, Ondo, bueno, jo. ba, opariak Bai, zeuta zebreia. egin niri opari batzuk, hainbesteko ilusia egiten badizu, ez da? Bare, batzuk. Ea puntuak oparitan jasotzen ditugun. Esaldi bihurriak, bai? Opa. Badator lehenbizikoa. Denbora. EHUren. EHUren. Erabilienen. Ez. Ikerketa. Baten. Arabera. Hitz erabilienen. Bota? Euskal. Erabilienen. Erabilenen. Artean dago. Artean dago. Haupaneskak. Ondo. Dut, Hor, erdibidean isilik geratu garelako, eta ez da komeni. Bota hitzak, Jaznekin non gindoa zen. Oso ondo. Nik esango dizuet. Venga. Os? Oazen ma bigarrenarekin denbora. Kolore. Ezako. Ezaka. Ezake. Kirolari. Euskaldunak. Ez, bukatu, bi bokalekin. Euskaldunei. Diru laguntzak. Ematen. Dizkiena. Dizki. Ez da, dizki. Dizkion erakundeak. Irakurri dugu, Telako. Kontuan hartu. Ea ba. Badago zerbait, Hirugarrena, esaldiak antolatzera berriz ere. Denbora. Ezagun. Ez? Super. Eroi. Ezagun. Bat honek. Ez, ezagun. Baten. Goitizenaren. Hitz. Ez, zati bat. Zati bat. Ez. Ez hitz eskutu honek. Ez, zati bat. Osatzen du. Hitz Hitz eskutu honek hori bai. Bai. Oso ondo. Oso arraskona, oso ondo. Larri ginen, baina sartu da. Ea patxara gehiagorekin laugarren osatzen dugun, bai? Vokalak. Denbora. Entzun. Ez da en. Ez da an. On. Ez da on. Un. Ez un, beste vokal bat. Unitate. Adierazpenen. Segidan. Lehenari. Dagokion. Kopuruaren.
Baina... Baina entzun dugu, Respect, Oso zaila zen hau, 2. 60 puntu. Neskak? EHUren ikerketa baten arabera, Euskal hitz erabilienen artean dago, superheroi ezagun baten goitizenaren zati bat osatzen du hitz ezkutu honek. Irakurri dugunarekin, zer da? Bat. Bat. Parrandan ibili. Ikus dezagun. Oso ondo! Batwoman! Zuezaretelako, Komo deina, Bikain? zuezaretelako, hain zuzen, miluzeko Batwomanak. Hori zen superheroia, ez da, Batwoman. Oso ondo. Bai, zuek ere bai. Kirolari euskaldunei laguntzak ematen zien erakundea, eta, bueno, segidan eta urrenkera horietan, lehenengoa. Ez da errazena esateko, Bat Basque Team. Ez, Ahoskatzeko Bat Basque Team. Ea zuei ere, bat baino gehiago, puntu batzuk emate dizkizu egun. Idoia eta Irati, badatoz esaldi bihurriak. Denbora. Ohitura, Ez. janari, Ez. alorretan, Ez. jantzi, Jantzi. jantzi, Jantzi. Jantzi, ohitura. Ez. Jantzi. Janari. esaten, Janari. eta ohitura. Eta jantzi, janari eta Eta Beste alorretan. beste alorretan. ohitura Ohitura bihurtu. esaten- Ohitura bihurtu. Zaio, Zaio esaten denari. Ez. Ohitura bihurtu. denari. Hori bai. Esaten zaio, vale, ohitura bihurtu denari esaten zaio. Bai. No. Segundo bat falta. Vale. Punturik ez, baina esaldia Bai. gorde dugu, Hortxe dago. Ea puntuak orain. Denbora. Dantza, Dantza... dantzaz, Dantzaz. Dantzaz. mintzat, dantzaz mintzatzea, Mintza... mintzatzen, Teta gero bokal bat. Dantzaz. Mintzatuz. Mintzatuz. mendebaldeko, Mendebaldeko. Dantza, tradizio. Tradizio. landua da. Landua da. Vale. Ondo. Big time. Ea ba. Topatu duguta, bide zuzena, segi dezagun. Esaldiak antolatzen orain. Denbora. Literaturatan, Ez. edozein, Edozein. edozein literaturatan, Edozein literaturatan. eredutzat, Eredutzat. hartzen, Hartzen. zaio, Ez hartzen. hartzen, Den. Den. Adierazpen Ez hau. hartzen den. hartzen den lanari, Lanari. ematen zaio Ematen adierazpen zaio hau. adierazpen hau, bikain. Hau bazuek. Vale. Ondo. Ganoraz, gure neskak, vale. Eta Iratiri aurpegia ere Azkena. argitu zaio pixka bat. Ea zer dagoen hor, Momentuz bokalak. Denbora. Urtero Donostian egiten den, egiten den. Txirrindularitza. Txirrindularitza. lasterketa ezaguna da. Lasterketa ezaguna da, baina zer da hau? Oso ondo. Baina. Velozidadea, Nire zalantza da, iratitan joan oporretan joan da, zein izango zen erritmue? Ni motela naiz, Txisti hori izan. Ah, bale. Berak agindutakoa. Ondo, 80 puntu neskak, oso ondo. Dantzaz mintzatuz, mendebaldeko dantza tradizio. Landua da, edozein literaturatan eredutzat hartzen den lanari ematen zaio adierazpen hau, urtero Donostian egiten den txirrindularitza lasterketa ezaguna da. Zer da? Klasikoa. Klasikoa. Komodina joko da, ikus dezagun. Oso ondo! Ba, komodina bitali, Eta haze sokatira ikustera guazen, hauen artekoak ja klasiko izaera ere hartu dut. Ainoak eta Maiderrek 230 puntuta komodina. Idoiak eta Iratik 250 eta komodina. Bortxe, dana prest guk hemen, sokatira da joateko. Ainoa Maider? Txandak, gogoan izan, Bai, bai. Eta txandak eta biadurak eta hori guztia. Ederton, azteko prest? Bai. Neskak? Guazen denpora. Zein mendetan hasi zen arkitekturako estilo gotikoa? Paso. Amabi, zenbat kirolarik parte hartzen dute pisu handiko sokatirako tiraldietan? Zazpik. 8. Nola du izena Pio Barojaren berako etxeak? Paso. Itzea, zen musikarik idatzi zuen 4 urtaroak obra? Bibaldik. Oso ondo. 56 puntu galduak. Itzeari eskuminak bide batez. Soizen polita. Idoia eta Irati. Zuek orain, Denpora, zenbat kilometro ordutik aurrera bihurtzen da izetea hurakan? 100. 119. Ze animalia agertzen da Zambiako banderan? Lehoia. Arranoa, ze herritan dago Santimamineko koba? Elantxobe. Kortezuin, nondik pasatuko duzu lehenengo legatza frijitu aurretik? Arrautzatik edo irinetik? Irinetik. Bale.
Eta arrautz irinetan galdu zaizkigu 76 puntu. Berdinketa daukagu orain, Errenta pixka batekin abiatu zaretelako, Idoia eta Irati. Ainhoa Maider, ezkaren gehiegi alden zen. Guazen denpora, ze herrialdetan pairatu zuen Espainiako armadak anualgo ondamendia? Paso. Marokon, nongoa da Tapia eta Leturiaren abestiko Karmentxu neskapolitxe? Abadiñokoa. Oso ondo. Idoia Irati, zeuen txanda, denpora, nola deitzen da izenik laburrena duen munduko herria? Paso. A. Ze motor mota jarri zen modan oporrak erroman filmari esker? Diesela. Bezpa bat. Gipuzkoako ze herritakoa zen Tene Mujika poeta eta idazlea? Deba. Oso ondo. Tira, ondo emandakoa, ondo, eta gozan eta argi bota dugu sikiera. Komodinak hor daudela, Gogoan izan, erantzun oker segida bat eteteko. Oso aproposa delako. Ainhoa Maider, guazen. Zenbat ahotsek adesten dute gehienez madrigal batean? Lauk. 6. Zein izkirekin identifikatzen ziren Nafarroko matrikulak lehen? Enea. Oso ondo. Idoia Irati, zeuen txanda denpora. Zein kaletan du etxe bizitza Britainia handiko lehen ministroak? Downing Street. Oso ondo. Zoragarri. Sokatira bizia ikusten ari gara 40 segundo aurretik. Markagailuak oso gertu eta komodinak bi aldeetan. Komodinak erabiltzeko. Neskak denpora, zer adierazten dute EOS siglek? Komodina. Euskadiko Orkestra Sinfonikoa. Baina ez izan damurik. Ez. Komodina esan bezala erabiltzeko dagoelako. Geratu da demora, sokan hori izaldatu, eta Idoia eta Iratirena da ardura orain. Guazen denpora, asteko ze egunetan ospatzen da Gernikan astelen txutxu? Astelena. Larun batean, Europako zein hiritatik abiatzen da Orient Express trenbidaia? Komodina. Istanbultik. Ondo, urriko jaiaren bezperako larun bata da astelen txutxu. Jaia astelenean den arren. Erabili dugu komodina eta kontuak aldatu dira orain, 26 segundo. Eta ez dago, komodinik. Ea bazter gertatzen da. Denpora, zenbat urterekin identifikatu ditu Hassan Dawik munduko bandera ofizial guztiak 4 minututan? 11. 16. Zein akronimorekin da ezaguna Michel Aliot-Marie politikari lapurtarra? Paso. Mam, ze dramaturgo inglesek bihurtu zuen Nafarrako erregea komedia bateko protagonista? Shakespearek. Bai, Zazpi segundo. Shakespearen dilema bat, ez da? Ai. Irabazle izan edo ez izan. Aldea badago, Idoia Irati, baina puntuei eustea. Komeni da. neskak denpora. Zenbat eguneko astea ezarri zuten 1929an Sobier Batasuneko industrian? 5. Oso ondo. Bestela ere denbora bukatu egin da, baina azken erantzun zuzen batekin bukatzea beste kontu bada. Ainhoak eta Maiderrek 226 puntu. Idoiak eta Iratik 254. Hau bai, posa. Iratik eta Idoiak eta Ainhoa eta Maider gaur atxeden hartu beharko. Bueno. Finalera ezin iritsi, baina ze lehiakide puskak zareten miluzen aparezka. Eta gaurkoan bai, gaur bai, sokatirako arauak ondo barrenatuta baititu zen Idoia eta Irati. Nagusi, eta finalean, lehenbizikoz, pozik, kontentu ez da? Bai, oso. Bueno, horrek esan nahi baitu, finalera iriste utxagia, dirua badakarrela. 254 euro, dagoeneko? Hori ja irabazita daukagu. Gainera plana afaritxu bat edo zan. Bai. Idoia Irati. Bai. Zozeterak emoten du. Bai, Ondo. orain ja jatetxea aukeratzeko, momentuz hau daukagu, baina rankinean gora egin genezake, eta oso, gainera, ze zakuan jokoan ditugu, 8.800 eta 53 euro. Oso ondo. Aze afaria, Zela. Ba, ia zortea dauen, adineskak, euskal letretan, bide urratzaile egin duten 3 idazlerekin. 3 emakumerekin egingo dugu jolas. Zakoren bilagoaz. Eremuak. Vicenta Mogel, Amaia Lasa, Arantxa Urreta Bizkaia. Euskaraz argitaratu duten lehenengo emakumeak izan dira literaturaren arlo ezberdinetan.
Bizenta Mogel, adibidez itzulpenetan, Ipui onak, esate baterako, Amaia Lasa poesian, bere 71. urteko poema bilduma, adibidez, Arantxa Urretabizkaia eleberrian, Zergatik Panposekin, 1978. urtean. Kontzeptu ezberdinak agertuko dira, ia kontzeptu hauek ze idazlerekin lotzen dituzuen. Sorte hon. Euskadi saria. Bai, ez da. Arantxa Urretabizkaiarekin lotu dugu. Lur, argitaletxea. Arantxa Urretabizkaiarekin lotu dugu baita. Markina. Bizenta Mogel. Itxasoa. Bai, kostakoa da, eta... Amaia Lasa. Amaia Lasarekin lotu dugu itxasoa, kontzeptua. Nikaragua. Amaia Lasa. Kuaderno gorria ez da Nikaragua juten zieneko, ez da? Kuaderno gorria ez da Nikaragua juten, ez da? Nik esan nuke igual Amaia Lasa, Amaia Lasarekin lotu dugu Nikaragua. Etxepare rap. Bai, nik uste bai. Bai, nik uste bai. Bizenta Mogelekin lotu dugu Etxepare rap. Azkena, Bizenta Markina. Yolanda Arrieta. Eta Bizenta Mogelen ikertu da pilo bat, bai. Bizenta Mogelekin lotu dugu. Estamos, neskak? Nikaraguakin zalantza, behintzat. Bestek hortxe, baina Nikaraguakin zalantza. Nikaraguakin zalantza. Zalantza bakarrerekin nahiko lukete askok. Bueno, bakarra edo. Euskadi saria jarri diogu, Arantxa Urretabizkaiari. Zeba? Eman ziotelako, ez da? Eman zioten? Bai, 2017an euskarazko saiakera. saiakeraren atalean. Hori da. Lur argitaletxea ere Arantxa Urretabizkaiarekin lotuko dugu? Oso ondo, bertan lan egin zuelako, 70. hamarkadan. Zergaitik jarri dugu Markina, Bizenta Mogelekin? Bertan nazizalako. Bai? Oso ondo. Zehazki, umezurtz geratu zenean, Juan Antonio Mogel osabak hartu zituelako. Bizenta eta Anaia eta Markinan, aipatu duzen moduan, hasi ziren. Yolanda Arrieta, beste idazle bat. Zergaitik lotu dugu Bizenta Mogelekin, Yolanda Arrieta? Bizenta Mogelen ipuina idatzi duelako. Eta Ilargiaren alaba, eta... Bai? Trukakia dator. Eta hala da, idazleak Mogelen bizitza aztertu eta hitzaldiak ematen dituelako gainera. Bizenta Txiki izeneko album ilustratu ere idatzi zuen 2018an. Etxepare rap, itxasoa eta Nikaragua. Eta trukakia. Hiru kontzeptu, trukakia erabiltzeko, edo ez? Eta ez dugu erabiliko? Seguru? Ez. Kendu egingo dugu trukakia. Tortxe agertzen dira berriro 8.853 euro horiek. Etxepare rap. Bizenta Mogelekin lotu dugu, zein darrazoia? Ba, idazle klasikon bersiok eta egiten ditulako, eta okeraz bagaude, izatekotan Bizenta Mogelen zerbait daukelako versionatuta. Etxepare rap Bizenta Mogel, zuzena da? Zuzena da, eta arrazoia da, Imanol Epeldek, Ipui onak liburuko hitzaurrea, kanta bihurtu zuela Etxepare rap proiekturako. Itxasoa. Kontzeptu bata. Zergaitik Amaia Lasarekin?
getarikoa dalako, eta, bueno, ezagitak poema baten edo aipatzen dolako, edo... Idazteko motiboetako bat, bere poesian izan leike itxasoa? Amaia Lasa? Ai, ama. Oso arrazoituta, hala da. Eta Iarra Izaki, itxasoa bere poemetako motibo garrantzitsua da, bai. Nikaragua daukagu hor herrialde bat, Zalantza. Bai. Irudipena elkarrizketan baten Amaia Lasari irakurri izana zerbait, demoraldi bat pasa zola edo, baino gero... Nikaragua herrialdea daukagu hor, Zalantzan jarri dugu Amaia Lasarekin, itxaso ere jarri diogu, Euskadi Literatur Saria, Arantxa Fruta Bizkaiari, Lur Argitaletxearekin, nahiko argi, Markina Nazia, Etxepare Errap, Jolanda Arria eta Bizenta Mogelekin. Aldatzekotan aukere monta esate baterako, nora aldatuko dugu Nikaragua? Arantxa Fruta Bizkaiaren gana, kuaderno gorrikoan otezan, edo horrik komentatu du baita ere. Euren obra irakurrita? Daukazue? Amaia Lasa, Arantxa Fruta Bizkaia? Amaia Lasa gutxi, Arantxa Fruta Bizkaia gehiago, baina Zalantza. Nikaragua herrialdeari buruz ari gara. Nikaragua Amaia Lasarekin lotu behar dugu? Idoia eta Irati, finalera gaur iritsi. Bigarren saioa dute, bigarren soilik, eta lehenbiziko finalean 8.853 € irabazia. Albanelka gaur zuek!